Moda diseinu tailerrera hurbildu gara Abandoko udaldegira. Bertan arropatu nehatzen ikasi dute gazteek. Zu ere animatuko zinateke? Eta kamiseta bat ekarri dut eta mailak batzuk diseinatzeko. Kaixo, ni Maider naiz eta moda aukeratu dut oso marrazten gustatzen zaidalako eta hori. Eta kamiseta bat egingo dut eta denbora sobratzen bazait frankak. Kaixo, ni Irantzu naiz eta kamiseta bat ekarri dut diseinatzeko eta polita gorritzeko. Ni Amaia naiz, 12 urte ditut eta pentsatu dute nire txalekoa pizka bat dekoratu. Loreekin edo nire kuadrillako izena ipiniz edo. Kaixo, Goiuri naiz eta praka beltzekin moztuko ditut. Kamiseta bat, baina kamiseta freska bat modua. Festa bat eramateko. Gaur egin dugu joskintza edo sormenezko joskintza hasieraren saiakera bat eta orduan denetik pixka denetarek egin ditugu plantilla, fularrak, hemen ikusten ari naizenez eta tuneoa orokorrean edo tuneoaren hasierak eta pixka zuzen. Esan behar dut lehenengo gauza, pazientzia handiko neskak direla, egon dira ilaran itxaroten, oso ondo egon dira saioaren zehar, sormen eta gogo askorekin eta nire superpozen dago, eta errepikatzeko eta gehiagotan egiteko gogoekin. Gainago ere ikasten dugu, batez ere hori ikastaroak planteatzen edo bereiek egiten dituzten ekarpen eta ideia berriekin.